borroka ekintza bada. Eta gaur, irailak 26, helburu horrekin bildu gara hemen, frankistak Leintz bailaran sartu eta gure herriak hartu zituztenetik, 85 urte betetzen direlako. Kolpistek, 1936ko urria eta azaroa bitartean, 70 debagoiendar zibil zituzten. Baina bailarara sartu aurretik, 5.000 pertsona baino gehiago ihes egin izan behar zuten Bizkaia aldera. Hemendik aurrera, izugarrizko errepresioa iritsi zen bazter guztietara. Udari, miliziano eta emakumeek hilak eta erailak. 100 pertsona espetxeratuak. Ile mosketak eta bortzaketak. Maisu maestrak zigortuak. Isun ekonomikoak. Langile kaleratuak. Herritarron hizkuntza debekatuak. Eta txarrena, sistematikoki ezarri zuten beldurraren legea. Llevamos 85 años